Eguerdion. Abenduko etorrera prestatzen ari zeraten guztioi ongi etorri beroa. Etortzen ari denaren aurrelari eta adierazle agertzen zaigu Joan bataiatzailea. Datorrenari bideak prestatu nahi dizkio. Eta horretarako gizakion jokabideak aztertzen ditu. Pekatua salatzen du eta itxaropenezko etorkizuna adierazten digu. Gure gizartean ere Jainkoaren etorrera prestatu dezaketen hainbat aurrelari eta bide erakusle badaudela ez genuke ahaztu behar. Erakusketa horiek entzun, ikusi eta aztertu behar genituzke agian. Gure jokaera Jainkoaren bide erakusle izan ote daiteke. Jainkoak berak adierazten ditu bere etorrera bideak eta behar bada gu geu aukeratu gaitu bere aurrelari. Ireki dezagun adimena eta bihotza Jaunaren hitza arretaz entzun dezagun. Zutik jarri eta hasi gaitezen kantuan. Atoz Jauna, gaur zaituko mundua, zori gaitzez, aita ondatua. Zatoz Jauna, zaharrotoi zenua, Zatoz Jauna, nausi baita dinua, jendea maiz dauka zapaldua. Entzun Jauna, behar zuen oinua, etor beti zure reinua. Etor beti zure reinua. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. gure bizitzan ondoan dugun Jesu Kristoren poza, poz betea zuekin. Eta zure espirituarekin. Abenduko 3. igande honetan, eguberri hurbil ikusten dugu, poza sentitzen dugu. Gaurko liturgiari poza dario. Sinismenari darion poza da. Jauna badator eta dena espero dugu Jaunaren etorreratik. Gero eta sakonagotik, gero eta esperantza handiagotik itxaroten dugu gure Jaunaren etorrera. Gaur, enborronen inguruan 3 kandela piztuko ditugu, abenduko 3. pausoan ezaugarri. Gure bihotzak ere beste pauso bat emango aldu, Jaungoikoaganako bidean. Ilunpetan argia piztu zen, basamortuan oihu bat entzun zen, berri ona entzuten dugu, Jauna badator. 3 kandela hauek pizten ditugunez, bakoitzak zure argiaren zuzi izan nahi dugu. Gure bidez argi egin eta beroa sor dezagun. Zatoz Jauna gu salbatzera, bilgaitzatzu zeure argitan.
bero gaitzatzu zeure maitasunean. Jauna, zatoz eta emaguzu bizia. Senideok, une batez iskil gaitezen geure bihotza jaunaren etorrerari irikitzeko. Aitor dezagun geure pekatua eta eska dezagun etor dadila Jesus gure bizitza berritzera. Jesus jauna, itzuei ikusmena, ematen diezuna. Erruki jauna, Jesus jauna, elbarria sendatzen dituzuna, Kristo erruki, Kristo Jesus jauna, behar zuen berri ona, zuzarena, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, ikusten duzu zeure herria jaunaren jaiotzako jaia zintzo itxaroten. Egizu arren, irits gaitezela salbamen miragarriaren zorionera, eta gorapen eta pozik handienaz ospa dezagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Egoera istilutsu eta aspergarrian bizi zen Israel herria. Jainkoak ezarritako zigorra sufritzen ari zela uste zuen euren egoera eta etxipena jainkoak nahi balitu bezala. Jainkoaren aurrelariak albiste onak ekartzen ditu beti. Hala esango digu Sofonias profetaren liburutik irakurriko dugun zati honek. El portador de la palabra de Dios pone vida renaciente y júbilo creativo en el pueblo que espera. Sofoniasen profesia liburutik. Egin poz irrintzi Zion hiri. Egin oihu alai Israel. Postu zaitez bioz bihotzez, alaitu Jerusalem. Urratu du jaunak zure kontrako erabakia. Atzerarazi ditu zure etzaiak. Jauna Israelgo erregea zure erdian dago. Ez zara gehiago, ez eren beldur izango. Egun hartan, honela izango diote Jerusaleni. Ez beldur izan Zion, ez bitez erori zure eskuak. Jauna zure jainkoa, zure erdian dago, salbatzaile indartzu. Pozaren pozez alaitzen da zugatik, bere maitasunez bizi berretzen zaitu, pozez jauzika dabil zugatik, jaiegunez bezala.
jaunak esana, Ezerrak zuri jauna. gora du jauna, hari kanta, gure erdian, haundi baita. Denok. Goratu jauna, hari kanta, gure erdian, haundi baita. Jainkoa dut salbatzaile, haren gandu dut uste honetan ez naiz beldu. Jauna dut indar eta babes bera salbatzaile, pozioan gozeratu ez zuek ere, salbamen iturritik ura edatera. Goratu jauna, hari kanta, gure erdian, haundi baita. Gore zazue jauna dei egin berari, iragarri haren egintzak herriei. Ezagutera zizinen zein bikain den bera, haundik iroari bai da zuen alde Israelgo santua. Goratu jauna, hari kanta, gure erdian, haundi baita. Ezaguna izan bedi gizaki guztientzat zuen bihotz zabala, gertuan bai daukatzue, jauna, esango die San Pablo Filipotarrei. La pluralidad y diversidad de la asamblea no debe degenerar en polémica agresiva, porque Dios está cerca de cada uno sin hacer distinciones. Escuchemos a San Pablo. San Paulo apostoluak Filipoarrei egindako gutunetik. Zenideok, zaudete betik posik jaunagan. Berriro diotzuet, zaudete posik. Ezaguna izan bedi gizaki guztientzat zuen bihotzona. Hurbil da jauna, ez izan ezerin kezkarik, baizik eta gora bera guztietan agertu zeuen eskabideak jainkoari, otoitz eta erregu eginez eta eskerrak emanez. Eta guk, pentsa dezakeguna baino handiagoa den, jainkoaren bakeak gordeko ditu zuen gogo bihotzak Kristo Jesusen bidez. Jaunak esana, Ezerrak zuri jauna. Zer egin zezaketen galdetzen zioten Joani entzuleek, Jainkoaren erreinuan bazterketa eta bereizketa guztiak gaitzestea da aurreneko eginkizuna. Jainkoaren erreinua gizonen arteko hartu eman anaikorrean oinarrituko da. Gizaki bakoitza errespetagarria baita jainkoa bezala. Jesusi galdetu beharko genioke, guk ere zer egin beharko genuken. Evangelioak emango digu Jesusen erantzuna. Borondate honenaz jarri gaitezen erne eta adi Jesusiri entzuteko. Zutik.
Aleluya, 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 aleluya. Denok? Aleluya, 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 aleluya. Jaunaren espiritua nire gandago, behatzuei berri ona ematera bidali nau. Aleluya, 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 aleluya. Jauna, jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aitzazuri jauna. Aldi hartan, honela galdetzen zion jendeak Joani, zer egin behar dugu? Eta hark erantzun, bi soineko dituenak eman biezaio bat ez duenari, eta jatekorik duenak egin beza berdin. Etorri zitzaizkion zergalari batzuk ere bataioa hartzera, eta galdetu zioten, maisu, zer egin behar dugu? Eta berak esan zien, ez eskatu erabakia dagoena baino gehiago. Gudari batzuek galdetu zioten, eta guk zer egin behar dugu? Berak erantzun, ez behartu inor gogorkeriaz, ez ibili salaketan dirua ateratzeko, etxi baizik daukazuen irabaziarekin. Herria kezketan zegoen, eta bere baitan galdezka, joan ura ez ote zen Kristo bera. Joanek honela erantzun zien guztiei. Nik urez bataiatzen zaituztet, baina badator ni baino ahalsuagoa dena, ni ez bainaiz inor haren oinetakoen lokarriak askatzeko. Hark Espiritu Santuaz eta suz bataiatuko zaituzte. Eskuan dauka sardea, larraina garbitzeko eta garia mandiora biltzeko. Lastoa berriz itzal ez daitekeen sutan erreko du. Hauek eta beste gauza asko esanez, berri ona erakusten zion herriari. Jaunaz kesana, Kristau senideok, abendualdian aurrera goaz eta gaurko irakurgaiek egu berritan ospatzen dugun misterioa modu egokienean bizitzera laguntzen digute. Gure garai hauek ez dira esperantzaz beterikoak, ez. Zabalduz doaz beldurra eta etxipena. Telebista eta sare sozialetan adierazten zaizkigun kontuak ez dira
bihotza posteko modukoak. Hala ere, hau ez da berria. Historian zehar horrelako garai asko izan da. Gaurko irakurgaietan entzundakoak horrelako giroetan sortuak izan ziren. Sofonias profeta, Kristo aurreko 6 edo 7 mendean, eta Juan bataiatzailea, Jesusen predikuaren atarian. Garai zailak eta ilunak. Eta justu egoera horietan aldi berri baten agintzaria egiten da. Itxaropena bizteko agintzaria. Egin poz irrintzi, entzun dugu, Siongo alaba. Egin oihu alai, Israel. Poztu zaitez bihotz-bihotzez, Jerusalengo alaba. Hauxe aldarrikatzen zien Sofonias profetak bere herritarrei. Zanpatuak eta etorkizunik gabeko egoera bizitzen ari ziren herrikidei. Eta arrazoia, jauna datorrela, jainkoa datorrela. Hala, entzun dugu, jauna zure jangoikoa zure erdian dago, gudari salbatzaile. Pozaren pozez alaitzen da zuregatik, bera. Maite zaitu, zu. Eta pozez gautzika dabil, jaien egunez bezala. Jaunaren presentzia hurbil eta irrikaz dago. Irrikaz dago, bera, zugatik, dio profetak. Lehen mugimendua jainkoarena da. Gogo biziz baitago, gure artean izateko. Lehen mugimendua jainkoarena da. Guk fedea lokartuta bezala bizi digu askotan. Pentsatuz, jainkoa badatorrela, hori urtero entzuten dugu, baina ez duela zer ikusirik gutako bakoitzaren bizitzarekin. Jainkoa dator generalean. Norbaiten gertatzen den zerbait arrotza bezala, euria arituko baliz bezala. Bale, eta nirekin zer ikusirik du? Zerbait berriaren aintzia biziko bagenu, jainkoaren presentziaren hurbiltasunak izugarri aldaereziko liguke bizitza. Bigarren irakurgaian Paulok alaxe esaten zien kristauei, senideok, zaudete beti pozik jaunarengan, berriro diotsuet, zaudete pozik. Ezaguna izan bedi gizaki guztientzat zuen bihotz zabala, hurbilda jauna, zaudete pozik, ez eduki ezaren kezkarik. Azkar esan da, pozaren igandea da. Irakur guztiek hortaz ari zaizkigu. Baina azkar esan da, bi poz klase daude. Bata poz geldoa esan dezakigu. Harmonia hutsa, barne bakea bakarrik ematen duena. Poz horrek bere horretan uzten gaitu. Eta gaurko gizarteak eskintzen duen poza hori da. Bada beste poz bat ere. Evangelioan, gaurko evangelioan azaltzen dena. Joaren gana dikoan jendeak esaten du, zer egin behar dut? Halako larritasun puntuarekin. Zer egin behar dut? Eta denu daukagu poz horren esperientzia. Guretzat poz iturri den norbait etxera datorrela jakiteak, ez gaitu bere hartan uzten, ze ondo, badatorreta, ez. Baizik eta pozez beterik esaten dugu, poza eta zer egin behar dut? Etxea plantatu, otordua prestatu, gonbidatuak ekarri,
poz horrek mugiarazi egiten gaitu. Eta poz horren esperientziari badaukagu bizitzan. Zer egin behar da? Poz horrek beste zerbait egitera eramaten gaitu. Ez gaitu bere hortan uzten. Eta Joanek galdera horri, zer egin behar dugu? Bi gauza dazkatzula, bat eman ez daukanari. Besteen alde jokatu. Ez erabili besteak zeure zerbitzuan. Zure mesedetan bakarri bizi zara, izan kontuan besteak ere, zuk egiten dituzu negozioetan, horrela dihoa, erantzuten. Eta horrela jarri dezakegu. Nire denbora, nire ondasunak, nire almenak, nire kultura, nire... Honen anira, askota pentsatu izan dugu, Jainkoaren etorrerara pozez bizitzeko, zerbait egin behar dugula, pozez egoteko. Eta ez alderantziz da kasu honetan. Pozak bizitza aldarazi egiten digu. Jaunaren etorrerak dakarren pozak gure bizitza besteen alde ematera garamatza. Eman eta poztu baino, poztu eta eman. Hala gertatzen da gaurko irakur gaietan bintzat. Beraz, jauna gurekin izango dela, gure garai hauetan. Ez generalean, baizik eta gutako bakoitzara ingana datorrela. Hori esaten digu liturgia behin eta berriro. Poztu zaitez horregatik. Eta poz horrek besteen aldeko bizitza ematera eramango zaitu. Eta honengatik pozez eta esperantzaz galdetzen dut, zer egin behar dut nire kasua? Zertara narama? Bukatzeko, Jainkoak ez zuen zeuzkan bitik bat eman. Joanek esaten zuen bezala, bi dauzkatzu bat eman ez daukanari, ez. Jainkoak ez zeuzkan bi, bat zeukan, bakarra, seme bakarra. Eta zeukan seme bakar hori eman digu. Guk bere bizia izan dezagun. Eta honek guztia aldatzen du. Lehenengo mugimentua Jainkoaren izan da, eta da. Eukaristia bakoitzean misterio hori ospatzen du. Jainkoak lehenengo mugimentua berea izan da. Eta dena eman di, zeukan guztia, semea. Ospa dezagun, hori da gu berritan ospatuko duguna. Hala izan dedila. Zutiturik, egin dezagun gure fedearen aitormena. Sinesten dut Jangoiko aita ahal guztidun zerulurren egilea. Sinesten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jangoiko aita ahal guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena,
haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Jauna gu salbatzera datorrela dakigunez gero, dei egin diezaiogun konfiantza osoz, gizon emakumeen beharrak gogoan ditugula. Zatoz Jesus jauna, zatoz Jesus jauna. Eska dezagun gizon emakume guztien alde, daukaguna eta garena geure senideekin erdibanatzen jakin dezagun. Dei egin diezaiogun jaunari. Dei egin dezaiogun jaunari, zatoz Jesus jauna. Otoiz egigun Elizaren alde ere, berri onaren alaitasunaren testigu bizi eta argi izan dadin gizartean. Dei egin dezaiogun jaunari, zatoz Jesus jauna. Eska dezagun gure familien alde, jaunaren etorrerak denok poztu gaitzan eta elkar bizitza baketsuan aurrera egin dezagun. Dei egin dezaiogun jaunari, zatoz Jesus jauna. Otoiz egin dezagun azkenik hemen gaudenon alde. Jesusen deia entzun eta berri gaitezen barru-barrutik. Dei egin dezaiogun jaunari, zatoz Jesus jauna. Zatoz jauna, laguni ezaguzu hemen eskatu duguna burutzen. Ez dakigula espirituaren indarrik falta izan. Zubaitzara gure jaun gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna, Israel etxearen hartzaina, zure herriaren gidaria. Aska gaitzazu, zure besoaren indarrez, zatoz lehenbainen salbatzaile. Aitaren ahotik sortua, profetek adierazia. Erakuts guri salvazio bidea, zatoz lehenbainen salbatzaile.
Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Atsegi bekizu jauna, gure buruaren eskaintza adierazten duen opari hau. Eta bete ezazu gugan sakramentu honen bidez zeure salbamena. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunak dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti, guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu. Jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera dugu profeta guztiek aintzinatik adierazia. Ama Birjinak maitasun samurrez sabelean ekarria. Joanek etortzekoa zela esana, baita etorria zela erakutsia ere. Berari esker pozez ari gara egu berri misteriorako prestatzen, otoitzean erne aurki gaitzan eta beraren gorespenetan alai. Horregatik, aingeru eta goiaingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismena
honen misterioa. Ogia doa bekatzea, zure heriotza dugu baigotzen, zur jauna etorri Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora. Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Guk ez dakigu jainkoari zer eta nola eskatu, baina bihotzean dugun espirituak otoitzau jartzen digu ezpainetan. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, betor bedi zure errenua, egin bedi zure naia, zerua bezala gurean ere. Emaiguzu gaur, egun honetako bila, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrunei, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu muziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukieri esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, herri guztiak salbatzera etorria eta pakearen poz betea ekartzera, berriro etorriko zarena. Begira zure elizaren sinismenari,
ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea bedi zuekin, Eta zure espirituarekin. Emaiogun bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko bekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko bekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko bekatua. Ona hemen jaungoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Zatoz jaun maitalea, kanta dezagun denok. Zatoz jaun maitalea, biziaren iturria. Mesias jaungoikoa, zatoz, zatoz, zatoz. Gure mina,
egin dezagun otoitz. Jauna, zure errukiari deika gaude. Hartu dugun sakramentu honek, sendagaitzala geure jokaera txarretatik, eta datozkigun eguberri jaietarako prestatu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jainkoaren erregetza iristen ari dela oihukatzen duelako, berri ona dakar beti aurrelariak, jainkoaren lekuko baita. Aldi berean, aldaketarako eta zuzentasunerako deia da berri ona. Eukaristian ikasten dugu azken sariaren eskaintza eta bizitzako konpromisoa eta erantzukizuna. Eskerrik asko zuen jarrera zintzoak, geure asmoak garbitzen eta berritzen lagundu digutuelako. Eutsi jainkoak sortu digun itxaropenari, agur eta beste bat arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedenka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.